Natura gauza erra da. Bizitza, bere ritmoa saitzen du. Aldaketak noski. Bero gehiagik eman emau. Aldatu iten da, egokitu iten da. Baina beti aurra saitzen du. Guk bizitzakin aurra saiko dugun, ez dakatain argi. Asko aldatu beharko dugu. Gure sistemak, badirudi, oinarritu doztela olako zigor sistema batin ez, garai bateko hezkuntza edo izan zitekena. Hemen jartzen duen bezala, zaborra botzen dunentzat, 75.000 euroko, pestako barkatu, multa 75.000 pezeta. Bueno, ikaragarrizko eragina eukigu. Zekit bideo nongin abaitzen den, baina, bueno, pixka bat dodon bezala. Hau da, inguru hontan ikusi dugunetako bat, eta ez pentsa zen nola nizkutun, edo erdian. Eta zer dela eta aipamena, zer dela eta? Bueno, kanal hontan saiatzenaz bateze barruai erneoten eta helburua da kontzientzia. Kontzientzia lantzia, norbea bere kontzientzia. Zein esan behizu zuri zein bertzun ozeetzun inber? Oan, zuk ez badakizu zein bertzun ozeetzun inber, ez bazago hartzen nondik aizan erabakitzen zein bertzun ozeetzun inber, pues agian konturatu gabe, pues beste batzuk erabakiko dute zure ordez, edo beste batzuk esaten dutena egingo zu. Pues oango garaitan gertatzen nahi den bezala, ez? Zein da proposamena? Argila da. Meikuk esate izunin, hau hartu. Jarri zutik? Zutik noz? Hau netzat ona da? Bai. Kantidade hortan? Bai atetzen bada? Bueno, zure erabakila, zuk ikusiko zuzein izango den. Nik hartu ingo nuke. Ez atetzen bada, enuke hartuko. Ez da munduko meiko honenak esantare. Zertik ez? Kanpoko inork ez dulako hasteko eskubide zuregan, nonta zuk ez diozun ematen, eta zuen matiezu zue burua beste kanpoko baten esku uzten zula zue bizitza. Nik hemen ez dizut inoiz esango zein bertzun. Ze erabaki eskubira ezkerrea gora bera, ez, nio ohartu, hartzetuzun erabakiak, nondik hartzetuzun, zer hartuzu beldurretik, mentea. Zertuzu bilotzetik, agian konsekuentziak egin bat jozue inguru, agian inguruko ietzaio gustatuko. Bino inguru galdetu altzatu, zuri zehoze bere erabakiak hartu junin, ez? Persona bakotxa, izan dadila edo izaki bakotxa, bere buruan jabe. Eta bakotxak errespetatu zala ondokua. Bukatu da. Ez da inkomplikatua. Ez da inkomplikatua norbea beburuan jabe denin. Beburuan jabeztenin oso komplikatua da, Garai kuriosua, ni bizitzauten eran, aukeratu inbertzu. Edo zure barrua ingo jozu kaso, edo telebista jan ingo zaio. Eta telebistan ez daude meditazio programak eta barrua lantzeko programak, ez. Telebistan normalki bestelako programa mota bat egoten da. Bueno, ni baserri bat inbizitu nintzen, 20 bat urtez, eta han telebista kendu ino. Kendu genuen. Eta labe bajarri genuen. Izton ze izan zen. Konturatuko za, telebista itzaltzik zure osasunin zenbat on ingo duen. Noski, zesanik ez, jaten izan bitartin, janarira herneon. Edo aurren dakazun persona horta, eta hola, jongo za, elikatzen. Zuk hain ala nahi bazu, telebista ikusi, eta orduan beste batzuk erabakiko dute. Ze bukatuko zuen pentsatzen. Ze hortako do pentsatua. Zu bukatuko zu bizitzen, pentsatzen zuen bezala. Ez baza erne, ze pentsatzen zuen, bukatuko zu pentsatzen bizizan bezala. Hoi, Mujika jaunak, espaldi esaten zuen. Eta horren da gehiago konturatzena, nahiko gertuatzen dela realidadera. Proposamena da, zure erabakiak hartu, altzun zure zu sakonenetik. Hortako iritsin bertzu horta. Nola iritsiko za, poliki bestikin dugun bezala. Nola da, caminante no hay camino, se hace camino al andar. Zue biria hin. Bestela, bestik erabakiko dute.
Eta bukatuko zu, ze horrek sartzen, mundu non benenoik handina, handikan demostrature ineztena, eta, tabar, bakizu zer doango garaioitan. Zure erabakiak, zurea dira. Zure bizitza zure erabakia da. Animo.